Zientzia puntu puntuan. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren divulgazio zientifikoko podcasta. Emaiozu jaten adimenari. Ongi etorri entzule, Zientzia puntu puntuan podcastaren 15. atala duzu hau. Gaur, etnomusikologian murgiltzeko asmoa dugu. Nafarroan barrena, bertako soinuen bilagoaz. Los ángeles van con tú, si eres agua ven aquí, si eres piedra tente allí. Baltzenekien baditugula konjuruak egiteko kantak. Ekaitzak eta kaskarabarra usatzeko abestiak. Los ángeles van con tú, si eres agua ven aquí, si eres... Tenterre nublo du izena erauntzien kontrako kanta honek. Tuteran jasoa da. Oso abesti tribala, melodia aldetik bi nota bakarrik dituena, eta partituran bertan aipatzen da nola kantatu behar den bardeetara begira. Badirudi dela euria eske, eta kaskabarraren kontrako eskaera kanta bat, Oso motza, eta bilu izan nahi dugu joko asko ematen zuelako. Eta gaztereraz ere Nafarroan ondare polit bat dagoelako, eta ez ezaguna dena. Igor Sáenz Abartzuza musikologoaren hitzak ditugu hauek. Gure gaurko gonbidatua Nafarroko Unibertsitate Publikoko irakaslea eta ikerlaria da. Soinu, doinu, erritmo, hitz bilatzailea eta sortzailea dugu. Igor Sáenz Abartzuza naiz, Nafarroko Unibertsitate Publikoko irakaslea, musika arloan, eta ondare materiagabean ikertzen nabil, baita ere ikerketa artistikoan, eta gero irakasle bezala magisteritzan eta historiako graduetan. Ondasun materiagabeari dagokionez, egiten duguna da batez ere Nafarroako musika tradizionala bezala ezagutzen dena hartu, landa-lana bat egiten da, eta guk egiten duguna beste ekarpen artistiko bat, dela abesti hori hartu, eta beste bizitza bat eman, estetika bat eman, berriro egokitu musika lenguai ezberdin batera, eta grabatu. Eta horrela berriro galtzear dauden abesti horiek gizarteratzen ditugu modu batez, eta berriro erabiltzeko. Proiektu hau ez da hutsetiken sortu. Makina bat musikari, musikologo, etnografo, historialari eta ikertzaileek aurretik egindako lanean oinarritzen da. Iturri desberdinetatik informazioa bildu, sailkatu, interpretatu egiten dute. Gure abestien inguruko xehetasunak banan-bana aurkezteko. Ikerketaz gain, enkantu taldea sortu zen hurrengo pauso bat emateko. Ikerketa bukatzen denean, abesti bat aurkitu, bilatzen da, nondik datorren, ikertzen da melodia, ikertzen da letra, esanahia, testu ingurua. Ongi, eta guk egin genuena zen, nola egiten dugu berriro gizarteratzeko, berriro ere abelia izateko, ez galtzeko. Egiten duguna da egokitzapen bat egin, konposatu instrumentu ezberdinekin eta horrekin beste estilo bat eman. Eta galtzear zegoen abesti hori... Bizi berritu. Hori da, bizi berritu eta azkenean badirudi argazki batzuk direla, baina ez dira argazkiak hizkuntza bezala, aldatzen doazte. Orduan, aldatketa horiek gertatzen ez direnean eta gelditzen direnean hor argazki bat bezala, azkenean galdu egiten dira. Orduan, berritu behar dira, gure kasuan enkantu talderekin, kontzertuetan, jo egin behar dira, gizarteak ezagutzeko. Orduan, enkantu talde honen funtsa edo izan da, melodia tradizional hau, zegoen bezala mantentzea, aldaketari gabe. Eta hortik aurrera, beste estetika bat eman, beste musika estilo bat eman, abesti batzuk beste batzuekin bildu, batu, jokuak egin abestiekin, azken batean etnomusikologiaren munduan revival bat. Gogona, gogona, santuren jaurona, ari, ari, santuren jaurona, munderi, munderi, katolika munderi, rogando, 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 mi señora peregrina, estas puertas son de pin, estas otras son de alambre,
aquí no nos tengan de hambre. Aquí estamos 4 y entraremos 2, una limosnica por amor de Dios. Horrelaxe egin duzu egogona kantuan. Oso polita, gainera euskera eta gaztelera batera daudenak eta eske kantu bat dena. Nola esaten du? Gogona, santuaren jaunona, eske abesti bat da. Nondik sortua? Mengo katedrak bildu zuen, eta diskan gainera egin duguna izan da jarri emakumeak nola kantatzen zuen, eta guk egin dugun egokitzapena. Ari, ari, santuren jauno, ni munderi, munderi, katolika munderi, rogando, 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 mi señora peregrina, estas puertas son de pina, estas otras son de alambre, aquí no nos tengan de hambre, aquí estamos 4 y entraremos 2, una limosnica por amor de Dios. Ondarez materiala, musika eta lurraldearen arteko elkargunean kokatu behar dugu enkantu egitasmoa. Ikerketa artistiko, ezagutzaren transferentzia eta etnomusikologia uztartzen duen proiektua dugu. Duela gutxi arte gure lurraldearen soinu banda izan dena, edo playlista esan beharko genuke. Hori da, azkenean abesti batek informazio asko ematen digu lurralde baten berri. Baita ere bere testuinguruaren berri. Letrak esaten digu zintzu ziren haien kezkak edo zerri buruz hitz egiten den, zer nolako ohiturak zituzten. Lurraldearekin duten lotura zuzena da, baina baita ere eta behar bada handiagoa bere denborarekin, ez? Eta bere testuinguruarekin eta ohiturekin eta momentu horrekin. Horren adibide dugu Erregin eta Saratsa kantua. Nafarroa aipatzen du letran, Nafarroko erregea ere aipatzen du, eta ez dakigu hor egin beharko zen lan bat jakitea benetan nondik datorren abestia, ez? Zen Nafarroko erregea aipatzen duenean, behar bada ez da 19. mendekoa, aurreko letra bat izan daiteke, ez? Askoz ere aurrekoa, behar bada 15. 16. mendeko abesti bat. Orduan, hola Salvadorrek badu bere beste bertsio bat, beste letra ezberdin batekin, titulu berdinarekin, eta orduan bildu nahi izan genuen, aurkitu genuen bezala. Erregin eta Saratsa, aieria der garbosa, aieria der garbosa, Nafarroako errege jaunak egin omen du promesa, egin omen du promesa. Erregin eta Saratsa. Nafarroko musika tradizionala, Nafarroko tradizioa zein dira bere ezaugarriak? Bat da, bat baino gehiago dira, non mugatu dezakegu? Bai, oso galdera interesgarria da, Nafarroko musikara begira jartzen zarenean, mugak ez direla mantentzen. Musika batzuk Nafarroan bildu izan dira, baina beste lekutan baita ere, beste aldaera batzuekin. Orduan, Nafarroa ulertu behar dugu pixka bat gauza handiago bat, eta iparraldera begira baita ere. Eta nolakoa izango litzeke musika hori? Ezaugarri batzuk jarriko bazen izkio, ze ezaugarri? Ze mendetako musika jaso duzu? Ze iturrietatik edan da? Nola mugatu dezakegu? Bueno, badagor mailaren gainean jarri behar den gauza bat, ez? Eta dira kantutegiak. Guk gehien bat, claro, fonografoa edo grabaketa kasi horretik nola biltzen ziren abestiak, kantutegietan. Kantutegietan biltzen direnean, pertsona batek egiten duena da musika bat entzun eta paperrean idatzi. Baina paperean oso zaila da, musika horrek dituen ezaugarri guztiak jartzea. Orduan, kantutegiak baita ere, etnomusikologiaren aldetik ulertu behar direla sorkuntza batzuk. Orduan, zenean kantutegiak ez bakarrik bildu baizik eta saldu behar zituzten. Orduan, egokitzen zituzten garaiko estilora. Orduan, guk hartzen dugun musika gehiengoa dira 20. mende hasierako musika edo 19. mende bukaerakoa. Eta jakinda hor bildu da den musika ez dela informatzaileak egin zuen berdina, baizik eta seguruenik moldaketa bat egin zutela, paperera pasatuz. Azkuek eta Donostiak ere beraiek aitortu egiten zuten, nola batzutan edo melodia bat ez zegoen bukatuta eta haiek bukatzen zuten. Hori alde batetik, eta gero beste alde batetik daukagu Nafarroko Unibertsitate Publikoan hemengo katedra eta artxiboa, eta hor bai bildu izan direla bideoan garatutako abestiak. Hor bai ikusi dezakegula
jatorrizko abestia. Ze ezaugarri ditu? Zaila da, esango nuke ez duela ezaugarri berezirik, eta horrekin zer esan nahi dut. Noski, Nafarroko musikak baitu ezaugarri berezi batzuk letretan, esaten digutelako hemengo gauzi buruzko momentu horretako kezkak, amodiozko kanta asko daude, baita ere erlijioarekin zerikusi duten kantak. Orduan, momentu baten berri ematen digute hemengo Kezken ispilu. Bai, kezken ispilu, baita ere festak edo nolakoak ziren. Karo, orain oso hituta gaude egunero musika entzutera. Irratian, kotxean goazela, telebistan baino lehenetzen horrela. Lan egiteko abestiak zeuden. Denotarako abesten zen. Festetan abesten zen. Jaiotza batean abesten zen, hileta batean abesten zen. Orduan, abesti asko zeuden gauza, eskaera abestiak. Orduan, guk egin dugun izan da pixka bat, leku ezberdinetatik hartu, bai kantutegietatik, bai artxibotik, baita ere CSIC-ek badu artxibo oso garrantzitsu bat, Bartzelonan, eta hor badago Maria Jenbero dela Nafarroako ikertzaile bat, eta berak ere indu lan bat, biltzeko partiturak eta material asko, eta hortik ere hartu dugu. Egin nahi izan duguna izan da, musika ezberdinak gaztereraz eta euskeraz alde batetik, eta leku ezberdinetatik hartutako gauzak erakutsi. Holako erakusketa bat bezala, ikusteko zenbat aukera dauden, eta ze aberatsa den, eta zenbat lan egiteko dagoen. Hor daude partiturak, hor dago materiala, hor daude abestiak, ez? Bai, Enkantu izeneko diskoan 12 kanta jaso dituzte. Iparraldekoak eta hegoaldekoak, ekialdekoak eta mendebaldekoak. Lokantak, konjuroak, irri egitekoak, revival, nahasketak egiten dituzte. Zarrartu eta bir sortu. Azkeneko bat entzungo dugu orain, iaz hiltzitzaidan senarra du izenburu, Aita Donostiak Saran eta Arizkunen jasotako bertsioa. Iaz hiltzitzen senarra aspaldi egin beharra. Orduan, esaten du nola, zenbat gogo zituen hiltzeko senarra, humorezko abesti bat da, baina bai izaten digula gizarte baten berri. Eta joku bat egiten du, nola zegoen hartuta eta ez zuen balio lauzorria aipatzen du. Hala da, musika eta lurraldeari argi lotutako proiektua dugu. Mundu globalizatuan bizi gara eta internet bidez beste kultura eta musika batzuei buruzko informazio mordoa jasotzen dugu bai. Jari horren parean gurea dena, propioa, erabat isildua eta zorokatua gelditzen zaigu. Baratzeko pikuak irutxurten ditu, dantxan dabilen horrek hankakarin ditu, hankakarinak eta buru harinak. Horregatik, galera horren inguruan hausnarketa piztea eta gure kanten ezaugarriak eta esanaiak ulertzea da artista ikerlari hauen helburua. Baina ez bakarrik. Argi dute ez direla egoera eta funtzio zaharrak berriro emango. Ez da beharrik ere. Aitzitik, gaurko herri musikak gure egungo nahiei eta beharrei erantzun behar die. Egokitze horretan baina, bizirik iritsi zaiguna ulertzen eta alderdirik baliagarrienak biltzen saiatzen dira. Herri kulturaren eta sormenaren ongarri izan daitezen. Enkantu taldea dira Nerea Erbiti, ahotsa, Pello Ruiz, oboe eta ahotsa, Igor Saenz, Iñaki Cuenca, Marcos Andres ikertzailearen zuzendaritzapean. Esker milanitz, urrengor arte, ongi izan. Zientzia puntu-puntuan entzun duzu. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren podcasta. Gozatu zientziaz.